Dakizun moduen, Euskal Herrian aro barri bat bizi dugu. Eta aprobetxatu egin behar da. Danok batuta. Emakume zein gizon. Gazte zein heldu. Nazio modura. Daukagun erabakitze eskubidearen aldeko egiteko. Eskubide hori nazioartean onartutako printzipio demokratiko bat da eta. Herri plataforma hau irekia eta plurala da. Konplizitatean eta konfidantzan oinarrituta. Helburu finko bat daukagu eta horren alde arituko gara. Hori dela eta herri plataforma hau osatzen dugunok zera adiratzen dugu. Bat, Euskal Herria nazio bat da. Bigarren, Euskal Herriak bere etorkizuna modu aske eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea dauka. Eta hirugarren, Euskal Herritarroi dagokigu erabaki hori. A todos los que estamos aquí, es más lo que nos une que lo que nos separa. Hormak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez du beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. 2014 urtea izango da urte bat bereziki garrantzitsua estaturik gabeko herrientzat. Zuzen ere ikusiko ditugu bi ariketa praktiko. Bat Eskozian, Iraian, eta beste bat Katalunian azatoan. Eta Euskal Herrian, bazegoen ikusten genituen ariketa horiek etorriko zirela, eta ez genuen ikusten tresnarik, genuenik ere. Eta Goierritarrek hori ukatu gabe, eta alderdi politikoek daukaten oinarrizko zeregina prozesu politikoan bideratzen eta erabakiak hartzen, hori ukatu gabe oso garrantzitsua baita. Baina Goierritarrek esan digutena da eta erakutsi digutena da norberak egin behar duela. Eta bide horretan elkartu egin behar du. Eta gainera, egin behar dela modu alai eta euskaldunok gauzak egiten dakigun modua. Herritar xeok, badakigu kulturaz, badakigu kirolaz, badakigu gure lanbidez, ez dugu zertan jakin behar goi mailako politikaz. Baina gure jakintza ze eta sume horretatik ere Euskal Herriaren geroa eraiki.
zirimiri bat bezala ikusten da jendeak nahi zuela. Behar zuela, 2014 urte honetan eta hemendik aurrera Euskal Herrian zabaltzen ari da ziklo politiko honetan parte hartu nahi dugula. Ez politikako goi mailako zeretan, ez talako gure eginkizuna, baina bai parte hartu nahi dugu gure erak. Baina gure esku dago planteatzen duen erronka ez da abertzaleen arteko elkarlan bat, ez da usenan bat. Gu planteatzen dugun aniztasuna eta planteatzen dugun ariketa demokratiko hau, azken finean izakatea aitzaki bat da elkarlanen jarduteko, eta horretaz jabetu egin behar dugu, hemen lana sakoneko lana dago. Helburua hori lortzea da, gaur egun hotz daudenak, inoiz gaira hurbildu bai, baina ez dana bereziki piztu gaiarekin, eta Euskal Herriarentzat beste proiektu politiko diferentean euskaten jende guztien gana egiteko genuke. Hain zuzen ere, gure ustez, erabakitzeko eskubidea da elkargune bat, hain zuzen ere, Euskal Herritarrak elkartu egiten gaituen gune bat. Hortik aurrera, bakoitzak egingo du bere bidea, baina badago puntu bat danok. Danok elkar bizitzarako beharrezkoa dena, errespetua. Eta askatasuna bakoitzak adierazteko zer nahi duen eta zer nahi duen Euskal Herrian. Eta azkenik, munarririk importanteena izango da, zelaik izan duen moduen, ekainaren 8an gizakatea. Gizakate horrek 123 kilometro piko ditu, seguru, hemen ganera Bilbotik Urgabozanok esango gure, 123 por la pata, ez da, por debajo la pata. Seguro hain beteko dugula. 50.000 persona gitxienez behar dira, 123 kilometro horrek betetzeko. Bikoiztia espero dugu, eta lezaman eukidogun harreragaz, eta barriro uste dut eskerrak emon behar dugu zala aurreko egunean egin gendun bideoklip hortarako batze hortan, alkartze hortan, posgarri izan zen ikustea horren beste jende, eta gaur egun horren beste jende ikustea. 123 kilometro. Eta zorionez, zelan diren gauzak, guri egokitu jaku Arakil. Beste batzuri egokitu jaki Elorrio adibidez, baina Elorrio oso ondo ezagutzen dugu. Eta zorionez, begira, aukera izango dugu beste herri bat ezagutzeko. Orduan, Txorierri osoa joango da Arakilera. Ardezagun bideak gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta, jende zoriontsua herri libre batean, herri libre batean. Hiritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkin arrantzale langabetu ikasen, nekazari langile, musikari idazle, erretiratu esku beste inor mendea